Organización Mundial de la Salud. Topetik gure joan, herri bat, euela industria, baserrezek, eta dana. Eta gure joan, da kanpotarrape bai. Da gure joan ekie, estudizio bat. Zelako alimentazioa, zelako bizitzak, zelako estamentue zer eguen berrizen. Eta zelan influitze bat osasunek etxe aberatzetan eta besteetan. Osa, klaro, diferentzia alimentazio me bait eta nien. Eta izan, estudizio bat itzela. Eta etorten dozen, zeretik, basurtotik da mediko asko egon zuazen hemen bultaka Claudio Zi eta horretan balen da. Eta egin biero bat itzela. Guke hartu resulta hauek eta holakutako zerera duten. Eta nerako nuinan, hartu eurek etorten zuazen, guk hartu kotxietan da nik hartu eta sarrire juten ginen. Sarrezen ikusi bat, basarri bat, besti bat, tanak zelan izan eginen niopetxuari pinten zer bat, pega bat. Eta sartu eta eurekin berbaen, ze jate ben, zelan dana intenzio hartu, dana analiziseken, mobide bat itzela. Eta jentia oso posik eratu zuen. Eru zuazen zuzenien, handik monketan egon leku bat, horro lagutan beste bat, monketan beste bat. Eta zuzenien gire joia zen, ambulatzen hartu eta personak kantzerakin, da gauzakin, baino bez, konturu eta zuku ingreso biozu. Eta hola entzien, izen zuen hori izora amena, polike. Bai, berriz olako gauza dituk, Eta ze jente egon zunan kontu horretan berriz? Chavez, ni, Lejarreta zera, Nestor. Nestor. Eta... Amaia, bai, ni bezazuak betikoek. Amaia Gorroño, Bai. Eta gero, kanpotik etorri zan mediku bat eta bertan geratu zuen abizizaten, ezta? Bai, bat bentzat, gure txingatu zuen abizizaten. Balen Esteban, bai. Balen Esteban, jatorra, biergine. Itzela, bai, etorri zuen, da antxe geratu zuen, da gero eskondu zuen, da mendaka. Dueltak eta, oime, atope bierren, ez pentsau, itxiki daula bierren, ez. Eta, bueno, Claudio Cid, bai, etorri zuen, Lourdes eskondu zuen, Lourdes Pedro Joanekoaz. Bai.